bio bezi ere zautzen, Naomi, ator! Eta Adelina. Aipadre. Beratzetik, Adelina. Aurrera, Ima. Bueno, vénganse a todos, ¡saludos bien! Bueno, nik irtera emanakon, Iru, B, Bat, Guazen! Esan bezala, 10 itzuli, 6 kilometro. Bueno, te irás de Aitor Bakas. Sara bera bat Aitor Bakas entzano. Aipatu dugu lasterketan zean, Aitor Bakas, bestea beste, Espainiko txapeldu 5 aldiz. Behobiako irabazu 2019 baten, eta 2022. Bigarren intzo, baino bere demonek onena, 35 minutu eta 15 segundu. Aipatu dugu nola harra piztua zaizue, helduntzatik ikastaroa gauz zaten antolatzen.